Bai, hoixe. Good evening, ladies and gentlemen. Today... Baina, Martin, hau bai horixe da? Bai horixe? Bai horixe. Ah, bai horixe. Guten Abend, meine Damen und Herren. Ez ba. Bai horixe. Euskaraz? Euskaraz? Euskaraz. Euskaraz. Buonasera, signori e signore. In questa... Arratsaldeon. Gaur, txoriak, garagardoa eta amodioa. Aizu, sua? Zer? Sua, mesedez. Bai, sua, itxoin. Hartu. Eskerrik asko. Ze, novela ala? Bai, novela da. Polita da? Tira, interesgarria. Eta liburu hori? Hau! Hau ez da novela. Liburu honetan txoriak daude. Begira. Oso politak. Nongoak? Beasengoa naiz. Zu ez, txoriak, nongoak dira. Euskal Herrikoak eta kanpokoak. Eguraldi ederra. Mendia ere polita dago. Hotza. Bai, hotza. Aizu, Clara, ni Clara naiz. Eta zu? ni Enrique. Buelta bat? Ederki. Egunon. Kaixo? Bai, egunon. Ara, ondartza, ederra. Bai, baina ura oraindik hotza dago. Begira, hor bizi naiz ni, Alde zaharrean? Non? Fermin Kalbeton kalean. Baina zu Beasaingoa zara, ezta? Bai, baina Donostian bizi naiz. Eta zu nungoa zara? Hemengoa, Donostiakoa. Eta nun bizi zara? Orain Eibarren bizi naiz. Eibarren? Lana, irakaslea naiz. Garagardo bat? Primeran.
Taberna horretan? Ez, horrez. Ze garagardo txarra ala? Bai, horkoa txarra da. Non hortaz? Etxean? Etxekoa Alemaniakoa da. Garagardo ona, oso ona. Alemaniakoa? Bai, bai. Hau da etxea? Dotorea. Eseri? Eseri. Hemen daude. Ireki? Garagardo hau oso ona da. Bai, oso ona. Musika pixka bat? Bai. Dena klasikoa da? Ez. Horkoak klasikoak dira, baina hangoak roka. Rock'n'rolla? Hori da. Pampoxa. Kupela. Ez, txapela. Ez. Motela. Zuloa. Zuloa. Zuloak. Ondartza. Ondartza haundia. Sua. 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 Ordua. Orduak. Ordua? Bai, ordua da. Txoria. Bi txori. Txori asko. Garagardoa. Garagardoak. Garagardo asko. Oparia. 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 Txakurra. Bi txakur. Txakur txuriak. Eguraldi txarra. Eguraldi ona. Eguraldia. Ederra. Kotxe ederra. Neska ederra. Interesgarria. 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 Kotxe dotorea. Emakume dotoreak. Etxe dotorea.
Beroa. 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 Kanpokoa. Hemengoa. Hemengoak. Kanpokoak. Kanpokoa. Hemengoa. Kafe bat? Bai, berehala. Jaime, Ana da. Bai, berehala. Itxoen pizkat, bai? Arduradunak deitzen zaitu jauna. Bai, ederki, berehala noa. Barkatuko aldidazu. Aizu, pelikula zira? Ez, oraindik ez. Prest zaude? Ez, oraindik ez. Sopa prest dago? Ez, oraindik ez. Hamaika. Hamabi. Hamairu. Hamalau. Hamabost. Hamasei. Eta hamazazpi. Hamaika, hamabi, hamairu, hamalau, hamabost, hamasei, hamazazpi. Hamaika. Hamabi. Hamairu. Hamalau. Hamabost. Hamasei. Eta hamazazpi. Giltzak. Giltzak. Giltza! Kaixo, zer modu zaudete? Ongi? Gu primeran gaude. Begira. Begira, hor gaude gu. Ah, bai? Eta liburu hori? Hau!
Hau ez da novela. Liburu honetan txoriak daude. Begira. Oso politak. Nongoak. Beasengoa naiz. Zu ez, txoriak, nongoak dira. Euskal Herrikoak eta kanpokoak. Eguraldi ederra. Mendia ere polita dago. Hotza. Bai, hotza. Aizu, Clara, ni Clara naiz. Eta zu? ni Enrique. Buelta bat? Ederki. Egunon. Kaixo? Bai, egunon. Ara. Ondartza. Ederra. Bai, baina ura oraindik hotza dago. Begira. Hor bizi naiz ni. Alde zaharrean? Non? Fermin Kalbeton kalean. Baina zu Beasaingoa zara, ezta? Bai, baina Donostian bizi naiz. Eta zu nungoa zara? Hemengoa, Donostiakoa. Eta nun bizi zara? Orain Eibarren bizi naiz. Eibarren? Lana, irakaslea naiz. Garagardo bat? Primeran. Bai, hoixe. Good evening, ladies and gentlemen. Today, Baina Martin, hau bai horixe da? bai horixe? Bai horixe. Bai horixe. Guten Abend, meine Damen und Herren. Ez ba. Bai horixe? Euskaraz? Euskaraz. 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 Buonasera, signori e signore. In questa... Arratsaldeon. Gaur, txoriak, garagardoa eta amodioa. Aizu, sua, Zer? sua mesedez. Bai, sua, itxoin. Hartu. Eskerrik asko. Ze, novela ala? Bai, novela da. Polita da? Tira, interesgarria. Taberna horretan? Ez, horrez.
Ze garagardo txarra ala? Bai, horkoa txarra da. Non hortaz? Etxean, etxekoa Alemaniakoa da. Garagardo ona, oso ona. Alemaniakoa? Bai, bai. Hau da etxea. Dotorea. Eseri? Eseri. Hemen daude. Ireki? Garagardo hau oso ona da. Bai, oso ona. Musika pixka bat? Bai. Dena klasikoa da? Ez. Horkoak klasikoak dira, baina hangoak roka. Rock'n'rolla? Hori da. Pampoxa. Kupela. Ez, txapela. Ez. Motela. Zuloa. Zuloa. Zuloak. Ondartza. Ondartza haundia. Sua. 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 Ordua. Orduak. Ordua? Bai, ordua da. Txoria. Bi txori. Txori asko. Garagardoa. Garagardoak. Garagardo asko. Oparia. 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 Txakurra. Bi txakur. Txakur txuriak. Eguraldi txarra. Eguraldi ona. Eguraldia. Ederra. Kotxe ederra. Neska ederra. Interesgarria. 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 Kotxe dotorea. Emakume dotoreak. Etxe dotorea. Beroa.
Beroa. Beroa. Kanpokoa. Hemengoa. Hemengoak. Kanpokoak. Kanpokoa. Hemengoa. Kafe bat? Bai, berehala. Jaime, Ana da. Bai, berehala. Itxoen pizkat, bai? Arduradunak deitzen zaitu jau. Bai, ederki, bere ala noa. Barkatuko aldidazu. Aizu, pelikula zira? Ez, oraindik ez. Prest zaude? Ez, oraindik ez. Sopa prest dago? Ez, oraindik ez. Hamaika. Hamabi. Hamairu. Hamalau. Hamabost. Hamasei. Eta hamazazpi. Hamaika, hamabi, hamairu, hamalau, hamabost, hamasei,